Eskerrik asko eta ongi etorri guztioi. Mila esker mailaren alde honetan zaudeten guztioi eta baita kazetarioi ere. Gaur hemen biltzeko arrazoia arrazoi on edo pozgarri bada. Izan ere, estatuaren biktimei buruzko 12/2016 legearen arabera, azkenean, Josu Mujika Ayestaran Legazpiarrari biktima izaera aitortu diote. Gaur beraz, familiaren balorazioa entzuteko aukera izango dugu. Gai honen bueltan galdera dexente izan ditzakegu buruan, eta bat izango da nor zen Josu Mujika Ayestaran. Ba, Josu 23 urteko gazte legazpiar bat zen, eta hil zuten egunean, 1965ko uztailaren 30ean, 23 urte zituela Madriden zegoen. Hain justu, Segoviako kartzelako preso politikoen ihesaldia prestatzen ari zen. Eta han Madrilen poliziak hil egin zuen Josu. Hala ere, lau bertsio zabaldu ziren. Batetik, bere buruaz beste egin zuela, bestetik, bihotzekoak jota hil zela, bazen hirugarren bertsio bat ere esaten zuena tiro truke bat egon zela eta hango tiro bat jota hil zela, eta laugarren bertsioak zioen Josu atxilotu egin zutela, berak ies egitenko alegin egin zuela eta orduan tirokatu zutela. Baina gaurko albiste honek argi uzten du funtsukabeko hipotesiak zirela haiek. Esan dugu familiak hitz egingo duela, berak emango duela balorazio bat, baina konturatuko zineten bezala hemen gaur familia baino askoz jende gehiago etorri da Josuri bere babesa ematea. Baditugu alde batetik bere senitartekoak, anai arrebak eta koinatu koinatak, ilobak, lenguzu lenguzinak, bikotekidea, baina hemen daude baita ere, hil zuten momentu hartan Josuren kide ziren pertsona batzuk, hemen daude baita ere Josuri buruz egindako dokumentalean parte hartu zuten pertsona batzuk, eta hemen daude baita ere balorazio batzordean lekukotza eman zuten pertsona batzuk ere. Buruan izan dezakegun beste galdera bat da baita zergatik egin aurkezpen hau txillida lantoki honetan. Esan dizudan bezala, Josu 1965ko uztailaren 30ean hil zuen poliziak Madrilen, baina familiak ezin izan zuen gorpua Legazpira ekarri, 1967ko urtarrilaren 24 arte. Ez dakit jakingo duzuen, baino Eduardo Txillidaren, aizearen, orrazia, eskultura ospetsu hori Legazpin egindakoa da, eta horretarako Legazpiko lantegiko langile batzuen laguntza izan zuen. Eta hain justu, Josuren aita izan zen langile horietako bat. Eta beraz, Eduardo Txillidaren kontaktu edo harreman batzuei esker, lortu zuen familiak, ia urte terdi gerora Josuren gorpua legazpiratzea. Horregatik gaur hemen biltzearena. Aipatu dugu hemen familiaz gain pertsona asko daudela eta horietako batzuk balorazio batzordean lekukotza eman zutenak izan ziren. Balorazio batzorde horrek prozesu luze bat egin du, Arik eta Josuri biktima aitortza hori eman zaion arte. Balorazio batzorde horrek txosten bat idatzi du, eta ondo iruditzen bazaizue horko pasarte batzuk irakurriko dizkizuet, nondik norakoak ezagutu ditzazuen. Honela zioen batzordeak. Aho batez proposatzea, aitortu beharrekoa dela, Jesus Maria Mujika Ayestaran giza eskubideen urraketaren biktima izan zela. 1960ko urtarrilaren batetik, 1968ko abenduaren 28ra izandako motivazio politikoaren indarkeriaren testu inguruan. Halaber, batzordeak Eusko Jaurlaritzari eta Eusko Legebiltzarrari eskatzen die, biktima horien memoriarekin dugun betebehar publikoa aintzat hartuz, Jesus Maria Mujika Ayestaran sar dezatela biktima gisa aitortzeko eta jasandako sufrimenduaren bidegabekeria gogorarazteko banakako edo taldekako jarduera guztietan. Era berean, Eusko Jaurlaritzari eta Eusko Legebiltzarrari gomendatzen die, eskaera bera egin diezaietela estatuko erakundeei. Aztertutako egitateetan, haren segurtasun kidegoek eta indarrek izandako erantzukizuna kontuan hartuta. Beraz, prozesu luze baten ondoren, eta hau da gaurko albiste ona, 2023ko maiatzaren 15ko ebazpenean, Eusko Jaurlaritzaren giza eskubide memoria eta lankidetza sailburu ordetzat, azkenean, biktimatzat jo du Josu Mujika Ayestaran Legazpiarra.
Eta gehiago luzatu gabe, familiari emango diogu hitza, lehenik eta behin bere bikotekideak hitz egingo du, Maria Gelezetak. Han pasado muchos años desde la pérdida de Josu. Años de incertidumbre y dolor. El hecho de pensar que la realidad había sido de un modo que la historia no contaba es cuanto menos frustrante. A la tristeza por la falta de un ser querido se le ha sumado el innegable pesar por el reiterado intento fallido de conocer la verdad. Hoy venimos a contar que esa incertidumbre casi ha llegado a su fin para todos y todas nosotras. Por fin han reconocido a Josu como víctima. Por fin, nuestra reivindicación de verdad, justicia y reparación ha empezado a dar sus frutos. Queremos reconocer la labor realizada por la Comisión de Valoración en la realización del expediente de Josu, que ha durado 3 años. Dicha comisión considera la responsabilidad del Estado suficientemente acreditada como consecuencia de la intervención policial y la ausencia de investigación judicial. Esan dizuet, Madrilen hil zuten une hartan bere kide batzuk zeudela Josurekin, eta hemen daukagu haietako bat, hitz batzuk esango ditu. Bera da Felix Egia. Kaixo, ni Josurekin nengoen, Segoviako presoak irtetzeko lan egiten, eta Josu Madrilen ezautu nuen 2-3 egun, baina neiko izan zen Josu ezautzeko bere voluntadea, bere gogo burruka egiteko garai hartan Euskadi eskatzeko, ditaduran ginen, bagenekien Franco gaixori zegoela, eta dana, baina pentsatzen ginuen hori izango zela Franco hil aurretik azkenengo ekintza polita ditadurari egiteko askatzen presoak. Eta nire ekide moduen galditzen naiz zergeite Josu. Eta zergeitik ez nik edo beste bat edo zergeiti Josu sartzen mini horretan eta ez beste bat, ez dakit, eta mina handia. Eta orain bere bitimata eta hartzean posa handia hartzen dugu, eta Josuren gogoan eukitzeko, ez da. Bere familia sufritu zuen asko, hil Osteien jakin bari nun zegoen Josu, egon zen urtebete terdi edo jakin bari nun zegoen. Eta hori dana sofrimiento asko egin zuen. Eta horretaz posgarria handia Josuren memorian gaur hemen elkartzea berri hau ona emateko. Eta bukatzeko Josuren iloba batek hartuko du hitza, Aitziber Jine Mujika, da bera. Bueno, arratsaldeon, alde batetik esan, familiaren balorazioa, gazi gozoa dela. Prozesu gogorra izan da, eta egia da urtetan irikita edo erdi itxita zauden zauriak berriro ere iriki direlako. Egia da, ebazpen honekin, familian aurretik genituen kezkak eta mesfidantzak, neurri batean poliki-poliki gainditzen doazela esan dezakegu. Eta, prozesunen honek hainbat gogo eta eragin dizkigu, eta labur-labur aibatu nahi ditut, alde batetik, azteko esango dut, bai Eusko Jaurlaritzari eta bai Legebiltzarrari eskatu nahi diogula, balorazio batzordean, baliabide gehiago ezartzea, alde batetik baliabide ekonomikoak, giza baliabideak, horrek baimenduko duelako, kasu asko argitaratzea eta batez ere prozesuak azkartzea. Izan ere, gure prozesua 3 urtez iraun du,
maiatzaren 15 arte, eta bueno, hiru urte denbora asko da. Kontutan izaten badugu, honi lotutaz, informazio asko lortzea oso zaila dela, eta kasu askotan ezinezkoa, ezin delako informazio horretara iritsi, ba honek egiten ditu gainera prozesuak epe luzean asko luzatu. Bestetik, bueno, gure babesa adierazi nahi dugu, gure egoera berdinean dauden familiei, eta baitare aldi berean animatu nahi ditugu, ba, bueno, beraien kasuak argitaratzea, eta, bueno, ba, pixkat, burruka hori edo justiziaren alde, ba, lan hori egitea baino, bueno, justizia askatzea, ez? Kasuak ireki eta argitu alizateko. Baitare, eskerrak emari dizkiagu, 48 urte hauetan, familiaren ondoan egon diren eta zareten lagazpiar eta lagun guztioi. Eta, bueno, baitare gogoratu nahi dugu, bueno, bidegabekeria gertatu izan ez balitz, eta eraia izan ez balitz, bueno, ba, pertsona bat gehiago gure familian izango genukela, eta, bueno, berarekin zenbait esperientzi eta pasarte, eta ezagutu izango genukela gure osaba. Eta, bueno, baitare familiaren partatik eskerrik asko etorretzaten guztioi. Galderarik edo ez badago, hemen emango genuke bukatutzat gauko agerraldia. Eskerrik asko bereziki Josuren familiari. Eskerrik asko urrutitik eta gertutik gaur Josuri babesa ematera etorri diren pertsona hauei guztiei. Eta esker bereziak emaina dizkiogu Juan Mari Odriozolari. Seguraski berak egindako lana egin ez balitz, gaur ezingo genukelako albistea hau eman. Mila esker eta aupa Josu.